Kaixo, zemuz geha. Ondo ez? Gure Euskal Herri honetan norabide oso okerrin aspalditik guzela jakin beharrezko izan behar genuke, baina gehienak ez bertan segi. Gehienak ala Euskal Herrien alde bide okerren egin. Eta pixket errepaso txiki bete emango dira guzti horrei. Hainbeste dakigun garai honetan, danakeu, unibertsidadiek eta estik eta altek eta hauek eta bueno, zestakeu, dana. Baina juten bakea biologia aldetik ikusten, ikusiko dugu Darwin eta Lamarck eta Kropotkin bi teori bizilari buruzkuek nola jokun ziren ez, garai baten ez, oindala emeretzigarren mendin, ja, gotabagarren gaude, hogeigarren mendin esatu duten pixket horiek eta oipa, ez? Eta ja joera baten jarri gea gu ere, Darwin, kompetentzile, elkarlani baino gero kompetentzile, eta hola, aurreratzie. Hori osasun gintzara pasau zan, eta egon zan ez, Deschamps eta Pasteur, hau plandemik garaien ezagun egin zin, noen digeio, baite ere ezagungarria izan behar genituzke, nueva medicina germánica esaten joen hori, Hammer mediku zana, higienismoa, hori 80. hamarkadan dakoratzen ez, higienismoa oso moda tipoa sartu zen asko, eta da beste ikuskera bat, ez, osasunena. Gaur egunin jendip pentatzen du pastilla batzu hartute. Bale, fenomeno. Bale hori pentatzi hola dala. Mekanika aldetiken oso erratute daude, danin. Mekanikuek, gauze bat fiziko, la mekaniko, zea hortan dauna. Baina, ez da nahikoa. Gaitzek, beste jokabide batzutan edo beste era batea daude, gaitzen kontu hori. Eta osasun gintzan ere, osasune birsortu ite zaigu, osatu egiten geha. Zeratik, galeran erori galako. Eta ez du zerbaitek laguntzen osatute duten, ez laguntzen du garbitzen. Ulertzeko lanazkan, garbitzen. Eta orduan, osasune gerta egiten da. Biologikamente guztiek esaten duen, hori danak elkarlani nahi dila, eta elkarren lan hortan, baten galeran, zerbait okerra hartatzen du. Osasunin ere bai, bako izen gan. Eta gizarte bezala gaude galera handi baten, eta gizarte baten galeria somatzen da gizakietan. Gure herrien zer da, gaizki baldin baude zinean goie herritarrak, euskal herritarrak goie gaizki. Baina hori nola sendatu, ze botikakin. Bai, botikak beharrezko izatea garbiketa bat iten juteko neurri horretan. Baina nahi baldin badu aurrea egin, eta sendatu herri bezala ere, egin behar dugu, benetako dagokigun jokabide eta bidero gure jokabideik. Eta horretaz jabetu, hori nola esango duke, gizatasunezko bidiek era guzti eta aukeratzen junda. Ez hori salto egiten badugu horrela, eta ez, amendiken bidea moztu nahi, edo ez ikusi, itxutute biziga, hori da egilea. Berez, gure galerie da eskangintasunen bizi gara, eskakin batzuk gara. Holaxe. Eta gizatasunezko bide horrek ekartzen du osatze bide horta gutie. Benetan, osatu bai bakar gego eta bai taldeka, bai herrile.
Baina, nola okertute gauden eta intelektual mundu hontan badirudi teorika nahiko dela, da praktika ez, nik uste dut hendik gene luzedak egula konturatzeko nondi da bidia. Eta balio, baina esan beharra nun hauta, esan dutela leie, beka zaitu gaitezen.